egun hotzeetan, egun ilunetan, postuak noiz hasiko zaizkidan galdezka. Non ote sustraizendoak? Noiz loratuko dela zurtoin laguna? Sustraizendoek sortuko duten bide elikatuaren bila. Nora esan ibiltzea, ez bada, bakarrik egotea, udaberrian barrena. Lurzoruak lagundu ohi du, landarea hornitu, zutitu, aurrera jarraitu, energiak batu. Lur lehorra eta latza gure aurrean eta inguruan. Horrela aurkitu genuen unibertsitatean heldu ginenean. Bolognaren aplikazioa eta senduerak, beken beherakara, lomze ikastetxeetan eta unibertsitateetan euribina eta magost. Graduak 3 urtera jaisteko eta masterrenak bila igotzeko asmoa. Egiaren beharretatik oso urrun dauden edukiak, pedagogia bankarioa eta azterketan sistema, erabat normalizatutako jendartearekiko isolamendua, merkatuaren zentraltasun gorakorra. Baina lur lehor eta latzartan bazen zirrikituen artean jaiotzen ari zen landarerik. Dola 2 urte, Leioako ikasleok elkartu eta lehorte hartako lehenengo eguzkilorea izango zenaren hasia eren genuen. Lehenengo Egi Unibertsitatea. Ehunka ikasleek espazio hartan igorritako izpien indarrarekin, klaseak antolatu eta eman zituztenek eskainitako mineralekin eta Leioatik kanpo ere sortu ziren haize boladekin gogotsu hasi zen loredura. Unibertsitatea egitik eta egiaren mesedera jartzeko asmoarekin bere lehenengo ostuan zabatzea ikusi genuen Gasteizen, Ibaetan, Bilbon eta Nafarroako unibertsitateetan. Lugazpian ere, Leioako Egi Unibertsitateak bildu zituen ikasleen eta aldi berean eskainitako klaseen kopuruaren bikoizketari esker, sustraiak sakonki egotzen ikusi genuen gure eguzkilorea. Ehunka ikasleren artean ere, 2 egunetik 3 egunerako jauzia emateko txandak, bidaiak eta materiala biltzea lortu genuen. Aurten, aurreko urteetan hasten joan den lore honi, petalo berriak hasi zaizkio, kolore eta luze ezberdinekin. Aurtengo Leioako Egi Unibertsitatean, lehenik, aldi berean 8 klase antolatzetik, 9 klase antolatzera jauzi egin dugu. Bigarrenik, edukiak gainetik ezagutzetik haratago, hainbat gai egun ezberdinetan zehar sakontzen joateko aukera izango dugu, esate baterako feminismoaren inguruan. Emakumeak eta espazioa, emakume zientzialariak, osasungintza eta generoa, emakume kazetariak, emakumeak askapen mugimenduan, bezalako klase aditzen bidez. Hirugarrenik, Egi Unibertsitatean zehar, jango ditugun jaki guztiak bertako ekoizleak sortuta izango dira. Elikadura burujabetzaren bidean urrats bat emateko asmoz. Laugarrenik, Leioa kanpotik gonbidatu bereziak izango ditugu. Brasilgo MST-ko Janaina Estrontzake, Mekanik Jurado, Kuk, Porrotx, Jon Euria, Miren Artetxe bertsolariak, besteak beste. Kanpoko herri mugimenduetako kideak ez ezik bertako irakasle ugarik ere gurekin batera antolatutako klaseetan parte hartuko dute. Jule Goikoetxea, Ander Iturriotz, Asier Blas, baita arte ederretako, zientzitako zein osasungintzako ikasle ugarik ere. Sigarren, erderarako zein gormur hizkuntzarako itzultzaile ere parte hartuko dute. Klase guztiak euskaraz izan arren parte hartzaile guztiek jarraituan izan ditzate. Eta zazpigarrenik, saioen barnean ikaskideo pedagogia eskatzailea erabiliko dugu. Elkarrekin eta elkarrengandik ikasteko asmoz. Martxoak 15-16 alternatiba bizitzeko momentua. 3 egun irango duen Egi Unibertsitate honetan, landuko ditugun gaia unibertsitatean presente ez dauden egi jakintzek daude osatuak. Eta zer ikusi zuzena dute ikasten ditugun gradu ezberdinekin. Era berean, kritikotasuna, jakintzen elkartruke eta kolektibizazioa bezalako ezaugarriak unibertsitatean praktikoki txertatzen joatearen beharrari erantzun nahi dugu. Baina eztabaida eta jakintza guzti horiek ezin dira unibertsitatean geratu. Unibertsitatera, honetatik kanpo dauden egitarrak etorriko diren eraberean, unibertsitatetik kanpora ere jakintza hau atera nahi dugu. Denen eskura jarriz. Horretarako, landuko diren gai ezberdinak kolektibizatzeaz gain, asteazkenean jendarte eraldaketari begirako proiektu ugari sortzeko asmoz antolatutako eztabaidak izango ditugu. Sortuko dugun lore beretik, sortuko baitira besteak. Asteazkenean ere, parte hartzaileon artean, Egi Unibertsitatearen etorkizunaz hitz egin eta hortzin ugari begira jarriko gara.
ondoren bi eztabaidak plenario komun batean bateratuz. Aziak erein fruituak bildu. Leioako ikasleok gure unibertsitateari eta orokorrean Euskal Herriari erakutsiko diogu behar dugun unibertsitatea erakitzeko gai garela, eta ez garela horretarako inoren zain egongo. Aritzatorezkoak lagundu gintuen berritzen, baina denon indarrekin, ekaitz bortitza zirudien horretatik argistatutako lurzoru koloretsuak eraikiko dugu. Hortaz, hausnartu, hausartu, hartu, gogoak batu.